Elementuen artean, gure atzean ikus daitekena da Iruñeko armarririk zaharrena, kolorez, polikromatu egin zen zaharrena, 1588 urtekoa, eta azpian Estrabon, geografo greziarrak, egin zuen lehenengo Iruñaren lehenengo aipamen historikoa, ez da horreko lehen mendeko. Gero, agertzen da baita ere privilegioaren faksibil bat, obra faksibil bat, baita, orain arte, alkatearen bulegoan zeuden Iruñeko harrezien gintzak, baita mazoak ere, ez? Iruñeko mazoak ere bai. Hori, orain arte, alkatearen bulegoan zegoen, hemendik aurrera ikusgai da guztiarentzat. Eta gero, bi eskaliretan daude kartel berezi batzuk. Aukeratu dira bai kalitate artistikoarengatik, baita bere esanahierengatik. Eta baita ere, bertan karteletan agertzen diren, momentu bereziengatik. Adibidez, Iruñera iritsi zenean lehenengo aldiz argindarra, hor agertzen da kartel batean irudikatua, baita lehenengo automobila, Iruñera iritsi zen lehenengo automobila, edo foruen monumentoaren ez estrenatu gabe dagoelako, baizik eta bere bukaera. Eta bueno, iruditzen zaigu dela dekorazio bat nun hobeto islatzen diren, zintzu diren etxe honen ezaugarriak, zein da Iruñaren jatorria eta bere bilakaera historikoa, baita udalaren instituzio bezala bere esanahia, iruindar guztion bateratasun elementu bezala, eta baita ere eraikinaren esanahia. Beraz, iruditzen zaigu oso dekorazio egokia dela, eta benetan gonbidatzen ditut iruindarrak etortzera ikustera.